Ongi etorri txorien esasoi honean saiora. Arratxalde ontzigo, arrongi. Arratxalde berdi, dana ondo. Bai, baposten naiz, labur biluz, ez da? Ba... Bikain, baposten naiz, benetan, zeren eta gaur aspalditik, hemen jirabirakan nun olako amets bat ez dakite, baina olako apeta bat edo beteko. Eta zer den hori, txerri solomoa urinetan betetakoa tomatetan ikia. Beraz, hau izango da gure errezeta zehazki. Urte batzuk atzera joan da, ez? Hau errezeta hau? Bai, garaibatekoa, esan liteke. Baina, bueno, garaibatekoa iteko aukera ere gaur egun badaukegu. Zeren eta, bueno, kasu honetan, Juan Ramón Lizarraga arakina, oso aitzindaria da berez, bueno, esan genezake horlako lehorgailu berezikein aragien lehortzeko prozesu hori ematen, eta xolomue lehengo erara itendo ditu. Ez dakizuna da, zeu saia daukagun hemen. Una, hola, bere hortan behjateko iago gu, ematen da horrek. Bai, bere hortan oso ona da, baina oliotan sartuta beste puntu bat hartzen da. Orduan, hoxe ingo dugu, oliotan sartuta gero ikusiko duzu kaxula eder bat nola ingo duen, izaten da, ez, igandetan edo badakunekin, kuadriakin, familiakin bildu, eta maiketako gixak, holako kaxula bat ikia. Hortarako, bueno, tomate frigituko du tomatea, betiko erara, eta gero ikusiko du nola oliotan sartu xolomua. Beraz, nire partetik hori, eta gehigarri bezala, noetako Juanjo Arategira indako bisita, Juan Ramón Lizarragaren eskutik. Bai? Hau klasiko handi bat izaten da, herriko festetan da. Herriko baskari egiten danean, lehen garai batean, handuran galdean, solomua holan tomatiak egin da jarrita. Bai, baina esan bezala, hau emengo pitxerra urina da, bai. Lehengo garaietan, beti otentzen etxen, uzkailurik etzenen, eta ikusiko duzu. Egi esan, olako urin bat betetzeko xolomu asko behar dugu. Orduan, gure aukera edo proposamena da olako kristalezko ontzi batean sartzea. Neri gustatzen zait esterilizatzea beti ere. Eta horretarako, labea 160 gradutan jarri, uretan pasa honako ontzi hauek, eta bertan 10 bat minutu, 15 minutuz, izate edo mantentzea nahikoa da. Gero, hemen iradokizun bezala kontutan hartu, garai baten, sukalde guzietan edo etxeetan, gaina bestelako etxea hundik eta beste horma batzuk izaten ziren, freskoak izaten ziela. Gaur egungo etxek txikigoa die, berogoak die, orduan. Etzen olako urin batekin nahikoa zen despentsan, beti izaten zen despentsa bat eta bertan mantentzea. Olako kristalezko bote baten gordetzen duen xolomue hotzetan izan, edo ganbaran, edo esaten dena garajen, edo beste laonena ozkaiun barron. Bai, tuki izan da, aukeran hobena hori. Eta esango duzu, jopela, hortarako xolomue bere horretan, eusten du baina zapore ez da berdina. Ez da berdina. Arrezei doka, nirez behiratu, arrezei guztioka. Eta, bueno, hau egiten duena oin, poteak esterilizatzea nada, azkenean edozein konserbatxean inbarba duzu ero, beti komeni garria, nahiz da, potoak berriak izan, ez da ohitura txarra hartzea, hori, 10 minutun labean sartu, eta horrekin, lasei geratzen gara, bintzate hor sartzen duguna, lehen ahotik, ez da inungo zikinek egongo da, karbi egongo da. Zegoena, hilda egongo da. Bueno, gutxi gora, bera. Bai, noski. Eta hortarako ere, naiz hori hilda egon, eta barretabar, kontserbatzaia olioa da, eta bertan oso ongi mantentzen da. Kasu honetan, guk aukeratu duen olioa da, oliba-olioa 0,4 gradutakoa, baina zuek, bueno, eskura duzuna edo aukeran... Nik hau erabiliko nuke, hemen olako olio fuerte bate nuke ez, dena jango zion, takit. Nik jau nahiz olakoetan, suabe aldera. Hori gradu batekoakin. Gradu batekoakin, eta... Oain daztatuko duzu. Horrek 15 egun da mazki hortzen, mazeratzen esaten dena edo pausatzen. Zepa denbora eukin esan duzu jaionezok? Jopelas bida, torpen bat, txiki bat, 20 urte nitunetik ez detolako kontserbaikin. Ja, bale. Baina, bueno, nahi dut esan... Kabere garaien izaten zen negu partenin eta udaberri arte gutxi gora bera. Janiten balako. Hau egi esan honen helburue, kontserba honen helburue da, gaurrin, bueno, esan nahi nuke, 21 egun edo hortzen neuki, eta jan. Ontzea da. Ez da gordetzeko, da, zapore hori emateko eta... Egaluzeak 2 hilabete behar ditun bezala, hartzeko bere indarra, ikusten olako batek, bueno, esan dako, hilabetetxo bat edo, eta gero jadaztatu eta gozatu. Bueno, hemen, tomate saltsa, badakizue. Erregosi barazkia, kasu honetan tipu labaratxuria eta azenarioa, eta gero gehituko diogu ardo zuria. Hori murrizten utzi, tomate pasta gehituko diogu, tomate birrindua eta oreganoa. Listo? Ya está. Bueno, buztingintza bitu gaur, gai nagusi moduan ez, buztingintzan ingurua hitz egin dezago, eta, bueno, ez dakit horre Azken urteotan, bueno, ja, urte desente da, baina taperrak eta plastikoak eta hartu zinetik bustin gintza, lehen etxe guztietan denetetak gora biltzen zan guzti hori, oin plastikoak ordezkatu du. Eta, bueno, guk hemen izan genduen, reportajea Blanca Gomez segurakin, bakizu berak Oieria zauzuan dauka Euskal Buztingintzaren museoa, oso gomendagarria, non, ba, bueno, berak urte askotako ikerkuntzaren ondorioz lortutako pieza ezberdinak, Euskal Buztingintzaren abiltzen zen pieza ezberdinak egiten dituen, lehengo erara margotuta eta gaur eguneratuta, ez? Ze hortan ere pausu bat eman dute gaur egungo artista hauek, eskulanak egiten dituztenak hauek, alfareroek, eta hor, ba, bueno, ja egun eratu indira eta egiten dituzte platerak, ontziak eta buztinezkoak zeintzuk mikroelabean sartzea onartzen duten, garbigailuan sartu alditugun, eta gure egunerokotasunera egokitutakoak, ez? Horrek, bueno, etxean kalidadea izatetik aparte, zenbat txukuntzen, atontzen duen, eta, bueno, betiko hemen esaten du, betiko arrezetak, betiko dena, tradizioak eutzi behar zaiola. Hor dago beste bat, buztingintzanen mundua, Euskal Herrian, bueno, nik uste dut hori toki guztietan, buztingintza leku guztietan izan duela bere inguruak eta beharra zegoelako, eta Euskal Herrian noski izan zuen, eta gaur egun horrari dira, jente gazte ere Blanca gana juten da, ikasten, eta bueno, artizau berriak eta ateatzen, eta zorionez olako gauza onak egiten. Buztingintza izan zen, esan genezake gizakin historin puntu garrantzitsunetakoa, idazkera ere hortik. Hortik hasi zen, gizakiak ikusi zuenen beharrea, ereiten zuena, lortzen zuen eiza, gordetzeko toki bat behar zuen, eta hori hartu, eta neolitikoan ja hasi zen buztingintzaren historia, ez? Eta hor, bueno, ez dakita da, nola aurkituko zuen, hau izango zen zu ondoan zegoen zerbait buztinezko zeu, lurra izango zen, asketa, lurra eta urana hori, gero ikusiko zuten, temperatura hartutakoan gogortu egiten zela, eta erolan iraunkorgatuko zela, eta hortik tiraka, Ez dakit, dakitena da azken finen zue pizteko adibidez bi harri erabiltzen zituen bezala egun zorioneko egun baten txiskero azaldu zela eta zorionez gaur egun gizakik zue txiskerokin biztu dezakela. Edo biharrekin. Edo biharrekin, omandiken batzuk biharrekin bizten du, Bai. Bada. Ikusi duzuen bezala, tipula eta baratxuria erregosten eta gatz apur bat gehitu diogu izerdi hori atera arazteko. Eta hauen bai, anoetara joango ga, eta ikusiko duzue, Juan Ramon bere osotasunean, baina ipatu beharremendik, leitzan eta goizuetan eta edapenean dela beraz ikustazue. Juan Ramón Lizarraga arakina da Gazte Gazetatik, eta bera deskribatzeko erabiliko genituzken hitzak aitzindaria eta irudikorra dira. Edapenean da Gipuzkoara iritsi da eta ezagutu dezagun. Juan Ramón, leitzan izan nahi zure lehengo Arategin eta falta zinela, eta Gipuzkoara etorri zala, Anoetara. Bizitzan honetan gauza asko pasatzen dira, eta hau adibidez izan du hauetako bat. Berasteiko lagun batena zen eta kondizio honetan eskaini zigun eta ikusita, Anoetan Arategi bakarra dela eta Hernialde, Alkiza eta Irura hartzen ditula, erabaki ginuen hartzea, baina ezin ginuen beste guzikin segitu eta Leitzako utzi behar izan du ginuen. Baina edapen handi baten zarete, goizutan ere bazarete, ezta? Goizutan oen dela 2 urte Arategi itxi zuten eta goizutako alkatek deitu ziren, esan ez nola utxezegoan eta interesatzen zitzaigun eta animatu ginen eta goizutan gaude. Izan ere aurreratu dizuet, bera aitzindaria izan da gauza askotan, baina tira, hemen zer nolako harrera izan duzu? Nik uste harrera ona izan dugula, gaina 4 hilabetez itxitan du zen eta jende esperoan zegoan noiz iriki. Eta hasieran izan zen boom bat. Orain ni eta seme orde hoiengan, eta semek eramaten du gehien bat, hemengoa, baina nik uste jendea pozik dagoela. Hoxe baiet. Bueno, gu ere pozik izateko gogotxu, beraz, guazen barrura? Bale, guazen. Pasa. Nik beti zaten, toki anoetara eta jun badi eta irekitzen nahi badi eta goizu eta ondo lan iken duten seinale eta demanda dagoenan seinale. Era bat eta urte asko bizkarren esperientzitik abiatuta. Bueno, bai artistak. Hemen, ikusiko duzuen bezala, azenarioaz xehetu eta gehitu diogu hain. Ardo txurie barrura. Berezi egalditzen da tomate frijitu ardoakin. Bai, guretzen ez dauko itxura, baina ikutu bat ematen diot, ondo. Nik inoiz patxarra egota izan diot, lan aldatzeko beste ikutu bat ematen. Eta gero, eta belarrekin o espeziekin jolaztere, abetiko klasikotik ateratzea ondo etortzen da. Eta tomate pasta hori. Tomate konzentratu horre bai ematen diola, ikutu berezi. Eta italiarra, jaka barrura. Bai. Hola, gaina hor, dago bat, marka bat horan tubotxo batean sartzen dutena, hori da oso. Ni asko gustatzen zait hori. Bueno, eta ero tomate birrindu. Eta gatzean ondu, eta oreganoa gehituko dut, eta jarraian, xolomua xerratzen hasiko naiz, ikusiko duzu erakutsiko dizuet. Bueno, ceramistan kontu honekin jarraituta hor dago, ceramistak edo batu indira hor pixkat, plastikoan kontrakoen ikustu deno batu barko endura, ez gaur egun, zenbat plastiko erabiltzen dugun, eta horren kontra, oin mugimendu bat hasi da, more clay, less plastic, hau da, zeramika gehiago, plastiko gutxiago, eta hor dago, Carla García, zeramista eta artista dana, eta, bueno, egin du kolekzio bat, no plastik izenekoa, eta horre egiten duena da, plastikozko ontzien, eropoltzen da, itxura eman da, egin ditu, zeramizkasko ontziak eta baina hori ematen duela, hori plastikozko edalontzi bat, ero ez, gauzak hauek dinak erabili eta botatzekoak, hori beharrean, betiko iraungo du diguten, erortzen ez bazaizkigu noski, plastikozko, ero zeramikasko bokaiuak, ero ontziak eta eiken ari da. Eta, bueno, hor badago mugimendu bat, lehen esan bezala, non, buztin berriak ero erabiliz daulan, gure egunerokotasunerako balio duten, eta garbi gaiuan da, zelen garbi batien garbi gaiuan da zintzien sartuta, garbi gaiuan sartu aldien eta erabili aldien betiko zukaldaritzen. Zartagiko handik enez, biadakizo faltan botatzetotela eta kasu honetan gaurko asmoa ere zen lurrezko, ontzi batean hau kozinatzea baina ez du bai. Ni badakizu nik etxean, zukalde egin duenien nik gauza bakarra nahi nuen, nina nituen bi indukzio eta bi zu. Baina gaur egun, bueno, hitz egiten honekin fontaneroekin da, eta dana arazua besteik etzen jaten. Ze gazakin hemen inbarko zu ez dakizen bat bestea ez dakizen, arazua besterik ez, eta ezin izan nion jarri, eta zuk esan duzuna, pena da, ze ontzipila bat ezin dituz erabile, eta horrelakoa buztinezkoa betiko klasikoa, ero, makaiaua itxekota, ero, solomoa, ero, lakoa errezeta betikoa buztinean indiena, horiek ezin dituzu induzioan, labian sartu eldozu, baina ez da berdina. Gantxoa. Garrantzitsua. Bueno, lehenengo xerra txiki bat kenduko diogu, eta jarraian, komenigarria da. Hau zer da, horre, krepeta moduan aurrenengoa kanpora. Bueno, honek berez, bere bukaeran edo hasieran noski, hola izango luke, gorrituta eta lehortuta baina tira. Hemen, esaten dena falange bat, gutxi gora bera, takoa. Tamaino ona. Takoa. Eta hemen etxeko batzuk agian ari die pentsatzen esku burura eraman da, baina zegei kristi mardo emakume horrek hau hemen oliotan pasata edo zigilatuta. Bueno, etxe askotan, hau lehortzen zen sutondoan edo ganbaran, eta gero gordinik sartzen zen oliotan. Olako zatitan moztu eta bere horretan. Baina gure etxen edo inguru hortan edo behintzat zigilatu itzen zen. Eta bada ezpada, esaten dena, egiaztatze aldera edo bati baino gehi hori deitu diet, aizue, zuen hola itzen zen nuen. Bueno, 50-50, batzuk zigilatuta, bestek zigilatu gabe. Ordan bia baleko. Ni hola gustatzen zen. Eta bakoitza gustuko egin behar. Bai. Olioa berotuta, baina gehiegi ere ez, pixka gehioi jarriko diot. Konfitatu. Konfitatu, eta esan dakoa, sartuta atera, pixka zigilatu eta listo. Bale, hori pixkanak ez. Bai, esan dakoa. sartuko ditu, bi buelta eman, eta jarriko du atera ala, olako platera batera aterako ditugu, eta jarriko dugu olako sardeska bat edazkin, koipea baino gehiago ure. Izan dezaken ur gutxi hori beruntz joan eta askatzeko, ze gero ez zaigu interesatzen, olio barrun eotea, beraz. Oain, zue kontrolatu inbar da, 14, hortzen. Geo jazten jongo naiz. Hori, jentia besatu, nahi hau duela, baina zukaldariok beti zua, ez da, nik zenbakikin oaindik nasoz ondo jenik, aukera nahi hau beti zuarekin, eta hor baude, minimoa ero gutxinengoa eta gehiengoan artean tarteak, eta hor jolasten ibiltzea, hori dana moduan, eskua egitea da. Zuritza izo gertatu, zu indukzioakin oitxuta bitrozeramika dauken baten gana joan, edo txortara joan, eta berotukoek. Berotukoek. Eta aldea dago, indukzioak hori dauka, indarra, zeilun sartzen diola, eta hortan bai dauka itxura, zuaren itxura gehiago. Baina indukzioa zer dauka, patata tortillaiteko garaian, hemendik ez du berotzen. Azpia bai, bai hemengoa, eta patata tortilla zuan bezala inun ez dateratzen. Zer hemendik berua ematen dio, zein godio ba. Bueno, ba, zeramikaz azkenengo esatekoa, ba hori, aurkitu zutenean, izan zala aziran, ba, janaria eta gordetzeko, gero horre onzan pausu, ba, jasiko zien, figurak eta aiten da hola, ba, bueno, kontu erligiosoekin, magikoekin, ero... auskalo, eta gero urrengo erabilpena, ba, etxeak, ero teiak, ero eiteko, ero zeramika, esaten dana, azulejoak eta eiteko izan zala. Eta hortik gaur egon arte, bueno, ba, ea pixkanaka berreskuratzen dugun, eta etxeetan da, ba, aztengan erabiltzen, gero eta zeramika gehiago. Eta hortan, sukaldariak ere kontuatu dira, eta gero eta zorra aukera gaur egun, holako zeramista bategana joan da eskatzea zuk zer nahi duzun, eta personalizatzea badao, eta sukaldariak horre ari dira gero eta gehiago mugitzen, eta eskatzen plater, ba, errezeta ezberdinen dakoia, zeramika berezia, eta, bueno, ba, oindik ontzen areta gehiago beraien plateraz. Begiti sartzen dena, jaione, ahotik besartzen da. Bueno, ba, hauek, kanpora ikusi duzu esartu, eta atera. Barrutik hau, gordina, ongo zen. Hoi da. Gutxin da. Eta gero, olio hau bera erabiliko du betetzeko eta falta dena, bagehituko diogu ontzitik. Listo. Oso ondo. Bueno, ba, zeramikataz da egiten, bitu, zuke esne saltzailean historiero jakimuz, zan, ipuina. Ez, bueno, bai, baino gehiago izautzet harakinaren historioa. Lizarragan historia 110 urtetakoa da, zuzemagarren belaunaldia bertan. Ni 2. belaunaldia naiz. Hasi ziren gure aiton amonak, eta orduan leitzan edifizio kurioso hortan, udaleko eraikine da, eta itentzen herrirako zerbitzu bat bezala. Baserritan dailtzen ziren haziendak, eramaten zituzten horrea, eta banatzen zuten hazienda jenden arten. Azkenen, udal servizio bat zen, etzen negozioa, gero negozioa bihurtzen joan zen. Eta ni 2. belaunaldien naiz, eta Enrique, zeme ordea, 2. Bikain. 110 urte. 110 urte, horaxe esaten da, tira. Hamburgesan olako berrikuntzan ere, 21 urte edo, 15 urte baditxozuzuk, hortan da itzindaria Juan Ramón. Bai, nik egiezen ez nahiz akordatzen zenbat urte dio, urte asko diela, bai, baina zenbat ez. Guk inginu zen kurso bat Naparroko harakin gremioakin, Mallorkako tipo batekin, Xesk Reina, oso tipo ona, eta horrek argitu ziren mundue bezala, ez? Horrekin kursoain eta zen, ostia, gauza asko inditezke, produktuak naziz eta ingredientek naziz inditezke nahi dozun guziek. Gero, jendek erosin behar do, ezin dozo erosin gauzin, eta baino jendek erosin behar do. Gaur egun iten ditugu, baina 8, 9 klasean hamburguesa iten ditugu. Eta garrantzitsuena da, gure errezeta propioa diela, ez da Formula zerra ditzen zaio, hautsek kimikoak botatzen duzu masa batea, eta horrekin ja kolorea eta saborea eta ematen zaio, ez? Ez guk gure errezeta adiez, zia zerba freskoa da, ontoak erabiltzen ditugu, nik ez dakit kurri eta mostazaken ditugu beste bat, txekorre diezabalakin, indioilarra pikiloakin, txerri ontoakin, oilaskoa, behatzi bat egin ditugu, gehi butifarra, gehi saltxitxak, gehi gauz gehiago txistorrak. Eta denak ere alergia hauetan pentsatuta, gluteni gabea, laktosari gabeak. Hoi da, hamburguesak eta saltxitxak eta gure elaborazio hauek, gaina pixkoat daude pixkoat zeilkatuta, separazio bat egin dugu, laktosa eta gluteni gabea daudelako. Hor glutenakin egiten dien gauze daude, baina hemen separazioetan gluten eta laktosei gabe hildako produktua ditugu. Babestuta beraz, eta hemen ikusi dezakegun bezala, sukaldea ere badago. Bira, nik harakinan historio hori enuen ezautzen, baina ikusita zer dagoen hor, konbentzitu nahuzu, ustute ipuin hori seme alabai kontatu behar didala askotan. Eta aldala bertati pasatuta. Bueno, baina harakinan historioa ez da esnesaltzaiana bezala, ez zemakin buru gainen pitxerrik eta ez, hau zekintzeakin ibiltzen zen. Zu C15 ezautu duzu jaiole? Noski, troski. Bai, Bueno, a ver, baserri inguruetan da C15an ikusi dut ezagunetako. Holan, kotxe, azkenean C15a, bueno, base iturginek ez du izan ze, elektrizistak ez du izan ze, baserritarrek ez du izan. Horre, bueno, C15ak esaten dute, dala, diela, bueno, autobusa baino, jente gehiago, mugitu dituzte herritartean. Eta kakalarba baino bizitxaropen handigoa daukie. C15 bat apurtzen den neunen kontuz mundun amaiera data. Bueno, bakizu kotxea C15 bakarrik egongo bazien, mekanikoak eta zien beharko. Osa, C15ari olioa behin botatzen zaio. Eiten dutenian, sortu gehiago ezaio botatzen. Eta, bueno, eta kotxe baten kontra, zua aparkatzen nahiz C15a, atzekoa ematen badiozu, akabo. Osa, sinistu total atzekoa. Eta bi C15ek, bueno, hor teoria bat dao, big bana egon zanean izan zala bi C15ek elkarrekin txokin zutena. Bi atomok elkarrekin txokatzea eta talka ikan zela. Zulo iun bat ikenda, agujero negro bat ikenda, C15 big txokite dutenean. Bueno, azaldo pixaz, oainek historia gehiagoko. Ez ber, oain izango da, hauek epeldu dienen, barrun sartzea eta ongi-ongi pixkat. Beraien tokie ikia, eta gero, hemen, aparte daukegun olio hau gehituko diogu, eta, bueno, basandakoa, kontserba egiten joango ga. Baina, ala eta guztiz, Txuk norri zepe, dardara egiten du C15 bat ikusten duenean, beragan aurbiltzen. Bere aldameneko plastiko hori, Nokia telefonoak egiten ziren material berdinak ininde dau. Indestructible. Eta gero, gasolinan deposituan, dana zeukaten hori, olako rontxoi beltz bat, hori de serie tortzen zen. Hori ja, ziratik, dena dauketari. Bueno, zigor, barkatu, baino hemen bakoitzari dago kiona. Egi esan, hemen aipatu ditun guzti hauek C15ari buruzkoak, berez, bideo batetan daude, YouTubeen kasunetan, eta sortzaile badu, egile badu. Bakoitzari berea. Gukin dituna da, berreskuratu, eskuratu eta euskaratu. Nik sartu aldizkizue batzu gehiago, ze, klaro, gu, eskalatzen ibiltzen ginen sasoian, mundu guztia C15a zeukan da. Nik C15ak ikusitut iristen, tokietan nolan roberrak ezien iristen, eta hori egia da. Eta, bueno, gaur egun, autokarana kontuak eta gaur egun askota hiltzeu, baina C15an indugu lo, bueno, ba, nik zemat asteak eta inditu C15an loina, eta 3 lagun sartzen ginen. Ja. Bi buruk alde batea eta bestea burua gure beste hankak hartze zituen. Baina jenteak itxezuena zan hori, holako, altura herrian, 2 listoi jartzen ziren, hor tabla bat, gero bizarratekin irikitzen zen, hankoltsoia, eta azpian, gordatzen zenun, behar zen guztia, janetxeko zuak eta urak eta dana. Earkea iza, baina guain, senyoritoa zerekin autokarabanakin. Ez zeukan komunik, C15. Hoxe, eta nire bezala egunean bostaldiz komunera juten dan batentzako, bostaldiz eguna hor pompizak kanporata beharra, jendean errespetua horregatik bakarrik, ba, bueno, tadinean aurrera joten gara, jaione. Aurrean joten gara, baina... Grazita Moralesek zango zuen bezala, senyorito! Igual, bai, hoxe, bai, identifikatuta sentitzen naiz horrekin, bai, hoxe nazni, señorito. Bai, honene izango zen, autokara honei batzuk atzian kotxe bat lotzen diote ikusi izango zen, autopistan neolako kotxe txiki bat, C15 bajartzen bai oso, ja horrekin zara. Kamperizatua esaten zai horri. C15 kamperizatua. Kamperizatua, baina kamperizatua nahi hori aspalde asmatu zen, baina aspalde asmatu zuen jendia, tuneatu egite zuen, garai hartan gainean zen kontua zen, ITV atzala pasatu behar, ez zen homologatu behar. Zeguk ikusi jugolako zekin dietan montaje batzuk egin da esatu zuen, beka, bueno, aurki horiek istritu batian egaz ateatzen diedanak. Baina, bueno, gaur egun dana, ja, saltzei justu olakoak, kamperizatuak eta homologazio batzu pasata gero, eta bere berme guztiekin. Gure garaietakoa zian, ba, hoxe, guretzako modukoak. Eta prezioz ona. Babakizu zein. Ba, baina ez... Bakarri baldin badare. Jaione, ba, indala hilabetero ikusi nuen azkenengo C15 bat, eta inun izan zen, eta ilusio egin zian, esan, ikio, C15. Suspensia hori bai, zeitune... Hora, aldamenez alduera, jotela. Doskaboi esan antzea. Bueno, doskabaiosak eta alde batera utzita, eta, bueno, ba, hemen xolo mueia inda daukegula agertu behar dizugu. Beraz, oain, hemen, ohar garrantzitsu bat. Honek ez do guzki izpirik ikusi behar. Hemen gaur dauzkegu erakus lehioan, edo esan genezaken mostradorean, baina hauek esan bezala edo ozkailuan, edo despentsan, edo ganbaran edo dena delako, baina guzki izpirik ikusi gabe. Eta hortarako honena da, olako zilarrezko, bueno, ni zilarrezko, zatei, eta aluminiezko papera. Bildu, eta, bueno, ba, esan dako, hortzen da, hola. Eta listo, guain, tomate honi ikia besterik ez zaio falta, eta birrindu, eta, bueno, ba, ikusiko duzu, ba, kasula bukatzen, bai, agertuko gara. Tarrotu fregitukin, ero gainean gero gozitutu. Gainean, bor. Ba, gizuzen jarrekoan pozik arrantzak ez? Bai, Juan Ramón. Bere xolomukin hemen lagunduta doalako. Exactamente. Mikuita menestra, barazki lasaina, tripakiak, aragi lasaina, txerrianka, belarriak, ajoarria eta txipironak. Bai, lehitzen txipironak esaten da, baina jaketak ipuzkun gauden, ba, txipiroiak. Eta guzti hau kozinatzeko sukaldean unduzue? Ba, lehitzan, garai baten, orain dela 2007 montatu ginen sukalde bat eta loak iteko, eta hori erabiltzen dugu guain sukaldean aritzeko. Sukalde hortan karnizeritako produktuak elaboratzen ditugu, baita ostalaritzarako ere bai. Adibidez, La Cuchara San Telmo, Bordaberri, Ganbaran, eta gure jatetxe musuntzarren gure produktuak saltzen dira. Eta gero hemen, goizuetan, Leitzako eroskin eta beste lekun baten, saltzen ditugu etxera eramateko eta jateko prest. Guzti hau bai, benetan trebeak zate honetan, baina trebezia baldin baduzu ezeo zeretan hori txerrikia lantzen da ez, ontzen eta lehortzen bat ipat. Xolomoa eta txistorra horren adibide die. Bai, xolomoa lehortzen dugu garai baten bezala, eta oso gozo galditzen da egia esan, arrakasta handia duke. Eta txistorra, guk oso... Kariño handi ziten dugu txistorra, asko zaintzen dugu txistorraragie, zeharagi erabili, aditiboi gabe egiten dugu. Garai baten egiten ginen txerri txurikin, txerri normalakin, eta aditiboa sartu behar izaten genion, eta orain berriz, basa txerri erabiltzen dugu, eta txerri horrek ez du aditiboik behar konservatu alizateko. Nabaritzen da, txerrie kanpoan ibiltzen den edo ez, eta ze elikadura dauken, asko zesanogoa eta aguante gehiago dauke ez dedozein txarrik baino. Aditiborik ez, baina saria bai. Bai, 2013 urten Euskadiko txapelketan hirugarren gelditu ginen. Inoiz ez dugu txapelketarik irabazi eta hor bada guretzako... Hoi falta zau, baina oso pozik. Bueno, hirugarren zelkatuen itzela esan ziteanen, vamos, loteria tokatu izan balitz bezala, ez, ospatu nun. Eta gero Nafarroko txapelketan, 2016-en finala eraliatu ginen. Ba, guzti hau da, Lizarraga. Tomatea, lasai. Erra. Bueno. Hau erra, dango txistorrakin erra eratuko zan. Eta honekin ez edo. Dena, nazi, Kombinazioa, Jaione. Ba, bai, bueno, ba, guain, hau, hemendik atera, eta hor sartu besteik ez da. Besteik ez da? Hau ez emate da maskite, Jaione? Bi. Bi aztekoa, ez? Nola... Beste sardezka bat, ateratzeko. Piskat, esaten dena, estu sartu nitun, ba... Gio sartzeko. Ba, joi da, esaten dena, bueno. Bueno, lehen, hasi gara esne saltzailean historiakin deztu bukatu, Jaione. Esne saltzailean historiak egin okazautuko duzue, baina hori da, bueno, umaten, bueno, amakero, aitxakero, alaba izaten dio, bueno, hartu eta joan hartu kantina buruan, da segi herrira esnea saltzen, da, bueno, herrira doala, ja hor bere planak egiten eta zizanez, esnea usalduko dut eta horrekin oioak erosiko ditut eta oio horiek arrautza jarriko dituzte eta arrautza horiek salduko ditut eta horrekin txerri erosiko dut eta ez da eta halako baten bere negozio eta ez horrekin distraituta zijoala ba harri batekin estropozoain eta juntzien hankaz gora esne eta guzti eta dana plauz ez dakigu ontzia tapera plastikozkoa izango esan ba irango eta zuen seguro tapa irekiko zela eta hermetikoa eta dana kanpora baina ba hori, ba, negozio eskaza, eta hori lehen garai batean erabiltzen zuten, buru gainean hori eramateana, baina horrekin lepoko minederrak gaur egun fizioak horrekin baiatako zuten. Garai batean etzen aldatzen. Garai batean gogorrak zian. Kurtituk. Bai, baita ere. Gaur egun, esaten deman moduan, ogiman bitan nazita dena Jaione. Gutxi gora, eta. Bo. Baina hori adibidez, ipuin hori aspaldikoa da, ez? Eta beti gaude aspaldikoa, betikoa, lengoa. Hori, ipuin hori zu imaginatu Zigorri Turrieta Ruiz, ba, ez dakit, olako argitaletxe batek esatizula. Zigor, honako alegi hau eguneratu. Bai. Adibidez, nola azalduko zenuke, ipuin hori eguneratuta. Arrana, arrautzak horrez? Hoi da, Jesus, jainkoa. Bueno, ba, nik... Egia esan, gehiegi iztu kontrolatzen hortan, baina nik kuadriagoak entzute ditu da denean oin, bitcoinzak. Bitcoinzetan inbertitu beharko zan. Ez dakiana da, iznundi doazen bitcoinzan kontua, ero norbaitek egia da, norrek... Osa, jente zen juten da, bitcoin batekin ulan pultzikon? Kotxe bat erosten du bitcoin, ez dakit bitcoin bat zenba da. Bueno, azteko, bitcoin batek zenbat izango litzateke eurotan, adibidez. Bitcoin bat behar dia, berazteko. Baina hori ez dakit edan... Ez dakit, zehatza da, ero hori gora bera da, ero hori zara. Eta informatu? Ena, bitcoinanik sortzi mila tapido ez da dolakon bat. Mila batzuk euro bai, baina horre gure herri nolakorik norbaite baldimak bitcoinan kontua nola dan, txuriena abildu egiten punturik. Eta zuk egunero angula jatetxezun horrek nola patzetxezu? Nik diru eskudirutan. Zer da bitcoin? Hori da, azkenean hori da, galdetzen da, bitcoina da, ez da diru... Virtuala? Virtuala, ez da, hor da, hor. Eta balioa dauke? Antza, nik uste, 5 bitcoinekin gaizki ezabiltzen da. Eta horrekin angula virtualak erosi ditzaket? Virtualak eta penetakoak ere bai, horrekin. Jarraitu. Baldeka da beste, nik uste. Baina nik bat pertsona bat ezagutzen dut, dauzkala uste dut, 4 bitcoin. Eta 4 ez da gaizki. Nik ez toketolako launik, baina bada auketen ben kasula, arra. Ez da gutxi. Ze bitcoinak ezin diejan. Hori alde batetik. Bueno, arrautzak raskatu bertan, eta, bueno, esaten dena hola galdarreztatzeko, edo bere beroakin iteko, ba, zue itzali du, eta guen da hola, poliki, ze minutu pare bat edo, eta, bueno, gero ogie hor daukegu prest, kasulan zerbitzatuko du, eta listo, hori bai. Hau ez da hemen gelditzen, xolomu horri beste irteera bat ere emango diogu. Buatxabal. Ni honekin ja, nekua dukat, baina, bueno, maite ditu olako sorpresatxoak ere. Bai, sorpresatxoa eta demagun, bueno, edo sobratu zaigula, edo bakarri gaude etxen bat baten esaten du, bai? Oentxen txirrintan jarri zaixolo, goxo, apintxo bat jateko irrikan, bueno, babei da, truko. A ber. Ez noa otarrainskak gatza hola botatzea. Bai. Hemen, pare bat honako pikillo piper. Boa. Xolomu bat. Buelta eta buelta, bien bitarten hau zerbitzatuko du, bai? Honek, Alexander, zen itxunadeko, sarteneko, ez da? Nola da, ez eserita, goten da, baina ez dakizu jokaldirik onenak egoten dienean, ja, ez da, altzatzen dola, baina, txup, biteko lako, moile bat izango baso moduen, altzatzen dola, txas, artez, eta hortxe, adi. Hora hartu behar dugu gero ere, lantalde guztitik, jokaldean gehien aritzen denetako bat, bera dela, Aitor, eta pare egiten da. Baina bibotea mugitzen denak. Bai, hortan, bai, baina honen lan asko. Honek ez dauke lanik. Bai, segun noentzeko. Erdi eta gehiago, Xolomu Elehortzen eta Juan Ramonekin ondoren. Bueno, hemen. Buelta. Listo? Hau alde batetik, bai. Pixka eta urtzapaldu. Bai. Eta kanpora. Beste razio bat, bueno, bat atatako, venga, nire kanto. Venga, ba. Eta guain hemen, zartagi beran ingo deu tortilla bat. Frantzesa. Japa. Eta lan piperran da zapore guzti eta hori. Hori da. Honekin. Eta haina gaur ogia daukeu txorienen? Hori, ez da... Hombre, egia da, hau badala errezeta, badalde errezeta batzuk, ogi gabe... Eta hau ogi gabe, ez, jaione... Pixat... Bere hortan behan alda, inungo problemari gabe. Xup! Ostra! Ondo atzaude! Ordardarka ze hori inaki goikoa! Bikatxiz! Hori aireki... Hori tarteko gaina! Ikasiko ez duzuk eunen baten. Bai. Txan etxar eki barko dut, gaur afaltzera enoala. Afalduta gongo naizela gaur. Hemen, barrura. Jopela, sonekan bardo, bup! Xolomoa, barrura. Txarra, esan txarra ze jendia bezala gerturatu ikonzaigu hona jatera eta. Listo, batxabal. Egitan, gaurkoa mundiala, atzokoare bai, biharkoare baino, gaurkoa, bereziki, niretzat, garra. Venga, ba, hau txoinu jani barra, hau txoinu alde batera. Honi, hori guztiak, egin behar zaizki, holako errezeta bat ezin daizki horrela. Bere hortan. Baila, hogiko zkor bat. Hauzutzako. Aberdi, marko duraz. Hoi da, Aizu, haunetzako. Hau, a ber, inoiz azaldu dut hemen. Bizeme alaba euskazuen entzako da truko hon bat. Ematen dizuenean palmera bat, edo mantekillasko boio zerbait erdiban hain behar dutenean, bati utzi berzaio mosten. Eta besteak aukeratu egiten du. Orduan, mosten duenak saiatuko da erdi-erditik mosten, zebadaki, aldamenekoa beti pusketa handia bartuko dagoela. Baina hori amezketan ez da gertatzen. Amezketan izango litzateke ra. Bueno, kasu honetan eretzako mina. Horratik. Jose Fernando amezketarrak nola eman zion buelta platerari, beraz. Hauzutzako, motel. Ni egia esan, Solomoa probatu behar duz. Abertzen mozkoa. Eta gaur egun. Arategira juten naizen, da jende eskatzen duenean Xolomoa fin-fina moztuta zena izuzaten, nire Xolomo lodia, koska indarzaio. Hortako zigarron papera, igual. Ona, marizturrena, tomatia beherra, Artzeiozo olioan kontserbako beste indar bat, puntx bat. Altzatu da. Ez dugu zekusirik beste fin horrekin. Hala ba. Hemen abarituko dago eta. Hemen bai. Baita ere. Hor tomateak eta horrezkenean nahi eta nahi ez. Bueno, espero duzuen guztokoa izana programa hau, saio hau, Juan Ramonin musu bat, hemendik eta bere lantalde guztiari. Eskerri beroenak zueri ere bai hor gureekin izateagatik beste behin ere. Bihar zurezku errezeta. Bai, baina, zekintzakin historik egia dauzkate zaionak. Txon pixkat, eseri iman naiz. Bota. Bai, C-15a, Frantziako tankea deitutakoa baita, ere, tanke frantzesa. Gero deitzen da baita, bueno, hau da, kuentame, erosten bazu, kuentame, baina urte gehiago irango izkizu. Seri horre baina askoz gehiago irango izkizu. Ba, gutxi esan diazu, Saberi ganar esan bazinen, bueno, baina... Bueno, nola du beste hau, orko tipo hori nola du izan, Saberi ganarrekoa? Jordi Hurtado. Jordi Hurtado baina gogorra guau, omen da. Pentsa, Jordi Hurtado sekulestu faiatu, ba, C-15 sekulestizu faiatuko. Eta gaina, bueno, gasolina, ez du behar gasoilik gila. Bota, pixkat eta bera bakarri juntzen da. Zigorren agurrak, barrak zekintzak ez dela dia, amaigabek. Hemen di musu bat agur.